Beste urte batez, Olentzero eta Mari Domingi Bermeon izan dira. Herrira egindako bizitan txikienen azken gutunak jaso, gozokiak banatu eta umeekin argazkiak atera dituzte. Ikaskina eta Mari Domingi Udal Merkatu plazan izan dira goizean. Arratsaldean ordea musika zalaitutako kale jira egin dute, Atalde kalean hasi eta Goiko plazaraino. Gau osoan zehar, Bermeoko hainbat etxetan opariak banatzen ibili ostean, datorren urtera arte agurtu dira. Olentzero